Eskegileku honi esker bizirik atera da 33 urteko gaztea, erori den gizonaren atera jo dugu. Bertan arropa eskegitzen ari zela laugarren pisutik erori dela kontatu digute. ¿Estáis bien, entonces? Sí. Vale. Antza eskegilekua apurtu zelako erori zen eta zorionez hirugarren pisuko beste eskegileku honek gelditu zuen erorketa. Gaztea bertan zintzilik gelditu behar izan zen suhiltzaileak heldu arte. Gaztearekin bizi zirenek Juanarengana jo zuten laguntza eske. Como me dijo, por favor, pues entonces ya le abrí y me dice, ven a verlo. Y cuando vi que se había quedado... Leihoan zintzilik ikusi zuenean larrialdietara deitu zuen. Y esto, pues entonces fue cuando ya... Erreskatea konplikatu egin zen eroritako pisu hartan ezbaitzegoen une horretan inor. Berari pisu horretako bizilagunen semeari deitu zioten orduan, leihoa zabaltzeko. La Policía Municipal de ese estado y me dijo que a ver si podía contactar con mis padres, o sea, para que vendrían a casa y abrieran la puerta. Baina denborarik ez galtzeko, suhiltzaileek laugarren pisutik eskegita jaitsi behar izan zuten gaztea salbatzera. Zauri arinak baino ez ditu izan mutilak, baina hori bai, egundoko sustoa ez zaio berehala kenduko.